Bueno, hau da logela. Wow! Oso polita da. Orduan, hau nire logela da. Bai, noski? Pixukideak? Pixukideak. Kaixo, Lier. Zenbat urte dituzu? 21 urte ditut. Eta zuk? Nik 20 urte ditut. Eta Donostian bizi naiz. Baina Boixikoa naiz. Boixikoa? Boixiko jaialdia famatua da. Wow! Ezagutzen duzu Boixiko jaialdia? Bai, sare sozialetan famatua da. Eta zure familia Boixin bizi da? Bai, denak bizi dira han, Boixin. Gurasoak, aitona-amonak, izeba osabak, baina denak euskaldunak dira. Orduan, euskaldun amerikarra zara. Eta fisikoki zer zara? Amerikarra ala euskalduna? Ile horia zara eta begi urdinak dituzu ala ile beltza eta begi marroiak dituzu? Ba, fisikoki euskalduna naiz. Ile beltza eta luzea dut eta begi marroiak ditut. Eta baduzu tatuajerik? Nik ez? Nik bai, nik 2 tatuaje ditut. Oh, Lier! Xabi! Ni mendizalea eta surfzalea naiz. Zu? Ba, nire anaia surfzalea da, baina ni ez. Anaia bat duzu? Bai, anaia bikia, baina oso diferenteak gara. Zuk ile beltza duzu eta hura burusoila da. Ez pasa, bera surfzalea da, eta ni, sofazalea. Lier! Bostetan parkean? Ai, ze lotxa. Bai, gero arte. Xabi? Xabi ezagutzen duzu? Zu zara, Xabi. Ez, ni Lier naiz. Xabi nire anaia bikia da. Benetan? Ai, barkatu. Kaixo, ni Boixi. Ni Lier.